Ni naiz emakume bat arrain saltzailea, marinelak itxasotik dakarren guztia. Aho bete amets, ahoa erabiliko dugulako, ametsetan ibiliko garelako, lau larun bat martxoan. Bost herrietatik, zazpiretara. Aholkatzen dugu, ba, gurasoekin etortzea, umeta guraso, batez ere elkarrekin ondo pasatzeko. Bai. Eta izena eman nahi duenak, ba, web horrian, edo ubiko liburutegira etorri eta izena eman. Ikasto bere nuan.